Eta orain, Zaraube Institutuko 3 ikaslerekin mintzatuko gara. 3 izan dira atzerrian, edo oraindik dira atzerrian, eta, praktikaliei buruz arituko gara eurekin. Ander, zu egongo zara hilabete bat eta erdi gehiago, zer egingo duzu bertan? Berdina uste dut. Osea, izango dituzu praktikaldiak edo eta enpresa berea? Ez daki, momentuz ez daki zer ekiko dut. Baina zure asmoa da bertan geratzea. Bai. Eta Arlantz, zure kasuan, 3 hilabete. Nahiko denbora da, nola agertu zaizu aukera? Hemen etxean dago asoziazio bat, Proatlantiko izena dauka, eta esan zidan jefe nahi guztora banago eta geratzeko hemen 3 hilabete, eta esan zion baietz. Lana berdina izango da, baina ez dut higieneak egingo, bakarrik animazio kulturala egingo dut paralisi zerebralekin dagoen pertsona erresidentzia. Ze onura ikusi diezu kanpoko praktikaldiei hemengoekin alderatuta? Pues igual atzerrian beste hizkuntza ikasi alduzu eta beste jendeekin, beste kultura batzuekin konektatu alduzu eta ikasteko nik uste dut hobeagoa da, ze esperientzia hori ematen dizu. Eta zuek, Ander eta Arlantz, ze nolako abantaila ikusi diozue Portugalen egoteari? Beste ikuspuntua ikusi. Nola antolatzen da hor bizitza? Zuek bazaudete egoitza batean edo horrelako batean, ez? Bai. Igual, kozina dago bat pisu bakoitzean. Gu geneukagun beko kozina eta beko komunak. Geneukagun lista bat non igual egun batetik beste batera zuk limpiatzen duzu, garbitzen duzu. Eta hori jarraitzea eta jazta. Baina berez zuek kudeatzen duzu, ez? Bai. Bai. Guk erosten genuen janaria, productos de limpieza, bolsa de basura. Eta zer esango zenieke datorren urtean praktikalia atzerrian egingo duten, edo behintzat pentsatzen ari direnei? Animatuko zenituzkete? Bai. Noski beti. Zein da zuen zentzu horretan? Osea, norbaiti animatu behar badiozue, nola egingo zenuten? Esaten oso ona da eta oso polita, 3 hilabeteak oso azkar pasatzen dira, eta joaten bazara saiatu beste gauzak ikasten, adibidez beste hizkuntza edo beste bista puntua garraiatu, eta hori. Ez eduki beldurra 3 hilabete fuera de casa, zer egingo dut, ez pentsatu hori. Gero 3 hilabete pasatzen dira oso azkarrak eta oso gustora.